dira. Lehenengo pausua eta oso garrantzitsua klabea, odolkiari gehiegizkoa daukan koipoi kentzea. Eta horretarako, barrukia atera, zartagian berotu eta koipe aska dezan bertan utzi. Azala kentzea da, klabea azaleta guzti botatzea daue, denbora gehiago eramango dielako koipe hori urtu eta kentzea. Esan bezala, zanpatuko dugu pixka koiarakin, eta sutan jarri eta bertan utzi, 5 minutu asko jota. Bigarren pausua, gure nahasteari gozopuntu eta arintzeko tipula eta sagarra gehitzea. Modu honetan, tipulin hartu, eta, beti bezala. Juliana. Ikusi barik. Hola, hasiratik bukaera. Tipula guztia hartuko deu, eta kazuela igorriko deu. Denbora ez galtzeko, sagarra mozten jungo, Eta sagarran aukeraketa bai importantia izango da. Bai, mota batzuk badaude hobeak izango direnak, Granny Smith, Golden, Royal Gala, estilo horretako sagarrak, oso freskoak eta testura mantentzute, baina aldiz, Reineta, Chanticleer erakoak hartzaitu desegin ingo zezkigu. Betu, sagarra prest, eta tipulakin bezala moztu ala, zutara, berdin, bixi-bixi. Urrengo pausua, esan bezala odolkiaren koipea kentza eta hortako iragatzen du. Modu honetan ingo koipea galdu eta oztu aldi beren. Gero, gainontzeko saiekin batera, nasteko. Eta urrengo elementu klabea zein da bexamel bat. Baldak izuzu bexamela ze importantie, ez jaten bai, itxen gutxi. Berrogeita mar bat gramo olio, berdina irina eta litro erdi esne. Klabea, bat gogoratu. Hau bakizu nolan bexamela, pazientzia. Bexamela fina eta krematxua nahi badeu, eragitea ezinbestekoa. Bueno, bidiez, da lau esku dituzte. Lau esku? Aitzakik ez? Ingo dabe. Zela jausten dan, Hau da, sukaldaritzak emategun irudi magiko hietako bat. Bexamel baten testura. Postre baten moten da baina, Erabatekoa. Gure osagaiak prest, nastu eta biribilkiak ingo txugu. Bexamel koiarakada pare bat. Bigarren elementua, gure tipula eta sagarra. Beste koiarakada pare bat. Eta azkena, gure odolkia. 3 koiarakada, gure protagonista baita. Eta honei, eragin dena batera nahasteko. Hau lortze badu, biribilki baten sartu edo ez, nahiko lan filo pasta erabiliko dugu, kontu handiz manipulatu behar da, eta forma eman. Sartu, buelta txiki bat eman, eta orain platereratzea. Gure aran marmela jarriko dugu oinarrian, honek ezpaldimaka itxura zoragarria, etortzeko nera monak eta zerteko ez dakitela sukalden. Sagar eta odolki biribilkia. Hor dakazu, Euskal Herria. Latza.